eta ongi etorria eman dezaiegun festa handi honi, hasiera emanez.
Esaera zaharren liburutik. Jakinduriak bere etxea eraiki du. 7 zutabe landu ditu. Abereak hil ditu. Ardoa nahastu eta mahaia prestatu du. Neskameak bidali ditu hiriko goialdeetatik hau aldarrikatzera. Ikasi gabean betor ona. Zentzugabei esaten die. Zatozte jan nire ogia eta edan nik nahasturiko ardoa. Utzi txorakeriak eta biziko zarete. Jarraitu zentzuzko bideari. Jaunak izana, eskeraz bide. Eta juduek ez zuten nahi larun batean gorpua gurutzean geldizerik. Larun batura oso jaiegun handia baizen. Horregatik, gurutzi luzatuei berna hezurrak hautsi eta handik kentzeko eskatu zioten Pilaturi. Joan ziren bada gudariak eta berna hezurrak hautsi zizkieten Jesusekin gurutzi luzatzeko biei. Baina Jesusen gana iritsi zirenean, ordurako hilik zegoela ikusirik, ez zioten berna hezurik hautsi, baizik eta gudari batek lantzaz saiotsa zuratu zion, eta bat-batean odola eta ura atera ziren. Ikusi zuenak berak aitortzen du, eta egiazkoa da haren aitormena. Hark badaki egia dioela, zuek ere sinist ezazuen. Liburu santuak dioena bete zedin gertatu zen hau. Ez diote hezurrik hautsiko, eta beste pasarte batean hau dio, zulatu zutenari begiratuko diote. Jaunak esana.
gero zuen bizian segitu behar izan beti, Jesus, zuen adiskidearekin tratua. Horreko hauso importante bat, izaten da konfirmazioa, zara gure barruan etxalden, hamar gaztekatu dutena, baina bizi guztian Jesusekin egoteko aukera hori ukinak zuen. Mundu honetan daukagu gauzarik ederrenetako bat adiskideak dira. Eta oso importantea da, guain txikitan, eskolaretan, eta adiskideak egiten ditu. Eta gure bizitza da, egitzenako gauzarik ederrenetako bat. Adiskideak bizitza. Momentu politietan, haiekin oso batzeko gauzarik. Momentu zailetan, laguntzen dute, gure ondoan dute dira. Eta adiskideak egitzea oso gozaztea dira. Pentsatu, oso adiskide honak izango dituzuela, izatea, Jesus da beti gure adiskiderik onena. Gerta daiteke, orain urte batzuk zuek munduak gaur garai batean, jende asko hemen jaiotzen zen eta hilarte hemen zen atera gara. Gaur egun erresatua beste batera bizitzera batean, beste kontinente batera asko, baina egia da badaude moduak gaur egun jendeak trabatzeko edo zuek gazte ez dira edo zen zuen beste tramaketaren batean edo bizitzea euskara. Nabes mazkarodean eta paratadetxeko bat, parazakin euskara. Baina eta gertatzen da mundu honetan adiskideekin batzuk ja edo asinatzen dira, edo hiltzen zaizkigu, edo joaten dira beste proiektere eta tratatu hartzen dugu, baina badago adiskide bat, beti horrekiko duzuena eta ez azkeneko Jesus. Jesus, nahiz eta markera bizitzea edo sakurra beti horrekiko duzuen Jesus. Hori ez azkeneko sekula. Eta gaur daukazuen ilusioa, oza, fedea, beti edukidezazuela. Momentu honak Jesusekin ospatzeko, momentu txarra berari laguntza eskatzeko. Momentu txarretan, beti gogoan Jesus hor izaten dizuela. Orain, ondoan, lehenkoak esan dizuen, hila dizuen Jesusekin elkarrizketa sakoa zuen bihotzena. Jesusekin beste buru bat egitzen egiten, gure artean bezala diferente egiten beste buru bat egiten bihotzean. Eta gauza batez ere esan bakizkizu komunioa ez gaur bakarrik, komunioa hartzen dezuten guztietan. Baina hemendik aurrera, igandero komunioa hartu dezuten eta modu honetan Jesusekin hitz gero oso berezia izan da baita Corpus Christiana, eta ez du egotzat, bere egiten dugu, alako ospakizun berezia, eta hiru gauza lehenengoa Jesusi eskerrak egitea. Hainbeste gauza eta ditugulako. Bigarrena barkazioa eskatzea. Beti ez dugulako dena egiten. Eta hirugarrena gauza onak eskatzea. Eskatu resultate, eskatu adiskideen alde, eskatu familien alde, beste bakoitzak bihotzean. Eskatu Jesusi bera desientatuta eta omen ez dut guztietan laguntzen ere. Hori ez ez du. Cuando recibimos por primera vez la Eucaristía, digamos que uno de los regalos, o mejor dicho, el regalo más grande que nos quiso dejar Jesús fue este. Y sobre todo nos quiere hacer ver que nos quiere, quedarnos con nosotros todos los días hasta el fin del mundo. Y la Eucaristía es donde podemos encontrarnos todos con Jesús. Zorionak gaztek, eguna ederra izango dugu eta ez aztu sekula esan dizuen bezala gaur
Eta iritsi da, nire berezia. Orain bala, duzuet, bejauna, eta hartuko bat, esekita, egia itxita, nire esan duzu da bezala, itzegin, Jesusekin, errezatu Jesusekin. Eskerrik asko, Jesus, hainbeste maite ditugun eskabutilakoek gaurtik aurrera zuk esan bezala zure gorputza hartu eta bestei banatzeko aukera dutelako. Eskerrik asko, jauna, gure gurasoengatik,
zureagana hurbiltzeko bidea erakutsi digutelako, eta gure familia eta katekestekin bidean laguntzen digutelako. Egin izan, dutolo. Zeruko maila batean zera egin izan sartu aurran Kristoren gorputz otomai esker, senide guztiok bat izan egin zen, Jesu Kristo gure jaunak ez. Zorionak, azteroidik eta aurrenak editazioa batetik pertsoak batetik. Gero berik ez den batetik, okaeran amantzin egitxak dugu, aiatzen. Jauna